Maiatzak batean, baina maiatzak batetik haratago egunero aldarrikatu nahi dugu burujabetza, aldarrikatu nahi dugu herritar guztioi Euskal Herriari dagokion erabaki eskubidea. Erabaki eskubidea baita esparru ekonomikoan, esparru sozialean, gure erabakiak hartzeko, Euskal Gizarteak dituen beharrei erantzun ahal izateko, gure eskubide guztiak, baita eskubide laboralak ere, defendatzeko. Eta horretarako behar ditugun tresnak eraikitzeko. Erabaki, kudeatu, eraiki. Azkenean, gure etorkizuna guztion artean eraikitzeko oinarrizkoa eta printzipio demokratikoa den erabaki eskubidearen bitartez. Hori da 2014ko maiatzaren batean aldarrikatu nahi duguna, gure bidea egin nahi dugula. Madrileko menpekotasunak apurtu, kateak apurtuz, eta EAJ-ari eta alderdi sozialistari ere eskatu nahi diogu kate horiek apurtzeko Euskal Gizarteari bizkarra ez emateko eta Euskal Gizarteari herritarrei dagokien erabaki gaitasuna emateko. Baita ere, bereiek esaten duten lehentasun hori, lehentasun ekonomikoa, enplegua sustatu eta garatzeko bitartekoak eraikitzeko beharrezkoa den erabaki eskubidea errealitatera eramateko.